eskarrak eman diet Sinfeineko lidergoan daudenei, bai Herri, bai Martini eta bai Mariluri, ba urte luze hauetan frogatu izan duten bere babesagatik eta bai Euskal Herriarekiko duten konpromisoagatik eta baita ere nazioartean Euskal Herriaren gatazka nolabait ere mai gainean jartzeagatik. Gerora pixka bat azaldu die guk gauzak nola ikusten ditugun. Barriz ere garbi gelditu da nazioartean ez dela ulertzen inundik inora ere ez Espainiar gobernuaren posizioa. Mundu guztiak konbentzituta esaten du zinez zaila dela ulertzea nolatan aukera historiko bat ireki denean Euskal Herrian ba, muzin egiten dioten. Gu saiatu gera azaltzen zergaitik izan daiteken hori, guk arrazoi politikoak ikusten ditugu horretarako, eta beraz uste dugu Espainiar gobernuaren posizioa oso ahula dela politikoki, eta beraz ez diotela nahi egin aurre ez Euskal arazoari, ez Kataluniako arazoei. Eta gero hitz egin dugu pixka bat ere Irlandako egoerari buruz, baita Europar Batasunaren egoeraren inguruan, eta nolabait ere bi alde konpromiso hartu dugu aurrera egiteko, bien artean babesa adierazteko eta bai Euskal Herrian eta bai Irlandan ba merezi dugun errepublika duin baten aldeko borrokan jarritzeko.